Ustezko ebola kasuetan nola jokatu eta ustezko gaixo hauek tokiz nola mugitu aztertzen aritu dira asteazken goizean Uzturre zentroan egin duten ikastaroan. Medikuntza alorrean batez ere anbulantzietan lan egiten duten langileek jaso dute ikastaroa. Bide batez, gaixotasuna duten gaixoak garraia ditzakeen anbulantzia eta honek duen ekipamendua ezagutzeko aukera ere izan da. Ebola duten gaixoak garraiatzeko kapsulak eta medikuek jantzi beharko arropa bereziak ere ikusi dituzte. Denok dakigu orain ebolaren kasuren bat ez da izan eduki, baina prestatu behar dugu nola aurre egiteko kasu baten bat ematen bada. Orduan gu anbulantziakoak gara eta normalean guk prestatu behar dugu gaixoen entornoa eta nola konpondu behar dugu ospitalera joateko. Anbulantzia berezi bat izango da, badaukagu anbulantziaren bat, isokapsula deritzona, barruan daukatena, eta suposatzen da kasu sospetxosoren bat ematen baldin bada, orduan kutxa antzeko batean sartu behar du pertsona eta ospitalera eramatea. Printzipioz ubi mugikorra trasladua egin behar du, eta orduan lan egiten ditugun guztiok egingo ditugu kurtsoa. Bai, prestatuta egongo gara. Orain prestatuta gaude eta gaur aurretik asko hobeto.